eskondu nizan ni, zakin, Jose, nesen arraza. Eta eskondu... Noiz eskondu zinen? Bueno, ni 40 urtekin eskondu zen, Eta... 48an, orduan. Ez dakit, ze pasan? 48an. Gehitxi izango zen, 41 hori hola eskondu nizan jako. Orduan eskondu ginen, zera zen, alarguna zen Jose. Den eskondu zion, eta alargun zion. Eta harrekin eskondu nintzen. Harrekin jasita... Artano beha... Buenaventurakoa? Buenaventurakoa, baina hor hemen bizi izan, orduan bizi izan, lehenbizi guantrien txian. Etxe berri bizi izan. Eta hortikan, pues, azaitin ginen nian, esken ginen, hornea bitarten nik nuen izautzen, gizonek. Eta orduan izautu eta zein ginen, hasi ginen mine bil. Eta hasi ginen bilak urtebete egizken nuen, urtebete ingen nuen, bai, elkarrekin, zen ginen, eta eskondu ginen. Eskondu ginen nien, hor basun zera bat, pisu hartu basun, baina nahi jo izan du, nik izan nion, basarriak, zein bierrula eta basarri segitu nuen. Basarri segitu nuen, nahiak eta nola ezingo nitu nutzi bakarrik eta horrela eta konformatu zen, eta eskondu eta horreak joan ginen, basarrira. Gio basarrien, orduan beste geostikan, aizpa orduan bizte zen, aizpare bizi zen. Eta handik, orduako semiari izan du nur, zein zaneako, aizpa zaneako ere semiari izan du nur. Hor segitu genuen, basarrian. Gio, izto zein zen, nezenara jubilatu zen, eta basarrin segitu genuen. Azkenian oain terrenuak pasazan autopista, eta autopista pasazan nian, uez parbilatu nolen ziguten, pues, orduan entziguten terrenuak, denak eskin terrenuak, bipuzka, bizizetei pasabierren ditun, bipuzketan. Eta eskinen zeiten, eta ingenitun orduan ganagoak eta atea. Eta ana ja edadian handik nola zeukan, pues, basarri ganagoak eta atezkeo, beste lan etzan, beha lanea jutezan ere zenara, jantzan lan itezun, eta hola, zein zan nien, handikan hor bizti ginen, eta bitarti horretan, etorri zian, terrenuak eusi zea batzuk, zein nahi zuten, urbanizatu behar zala, eta terrenuak hartu behar zituztela. Eta ayuntamentuak entzun gio, entzioten permisuek kendu. Haiek terrenuak eusi, eta ja, etzian etxiak egiteko permisuak kendu zuten. Orduan, guri oipatu ziguten, haiek eusitako terrenuak eta zein genitun, basarriare antzartu zen, terrenua jetan zeon, zerien poligonuan zeon, eta dena bate hartu ziguten, basarria eta zeat, bitarti gaten gu, hone etorri behar izan guen, hone etorri ginen. Hau zein genuen, hemen hartu genen etxia, ebizazun, eta hemen txen bizigia, oain hemen bizigia. Baina, han basarrian ginena, semiak ekomunikoan han ginena entzun. Basarrian, han urteatzuk egin genitun. Ze eskeoztik